ikusi gendun, maskarillak erabiltzen hasiako gendula guztiok, eta ziginean lehendabizi ze tipotako tela zan egokia horretarako. Alde batetikan nahi gendun ez hondakinek sortzen zituzten maskarillak egin, eta horretarako berrerabilgarriak izan behar ziren. Aurkitu genituen tela barrera bat egiten zuen marka bat, eta berez testatuta dagoen tela da, 189,3 babesten duena, eta hori aurkitu gendunean, ja ipini gendun makinaia martxan. Krisi honen hasieratik egoera ezberdinei erantzuteko voluntario sariak sortzian apustu hain deu, eta herritar bakoitzai maskarilla bana banatzeko prozesu hontan ere herritarren parte hartzea bilatu nahi izan deu. Behin material egokia lortuta deialdi bat ingenien herriko jostu nahi, eta hasieratik izugarrizko erantzuna eduki du ekimenak. Guztira 180 bat jostun daude sarian, eta pixkanaka herritarrai banatzeko maskarilla horiek josten nahi dira. Asteburu hontan indeu lehenengo ensobratzia, gaztetxeko voluntarioekin batea, eta aste hontan aurre ikusten dugu lehenengo banaketa hori itia, 65 urtetik gorako herritarren. Eta datozen astetan banatuko dugu gainontzeko herritar guztiei maskarilla bana. Aprobetxatu nahi dugu jostunen sarian parte hartzen nahi dian voluntario guztiei eskerrak emateko, eta baita beste voluntario saretan parte hartzen nahi dian herritarrai ere, eta azpimarratu nahi dugu elkar zainduz indartuta ateako dela hemendik.